Gasteiz, Orereta, Donostia, Ondarroa, Iruña eta Faia 40 gazteren aldeko dinamikak mugimendu herritar berria jaio da Euskal Herrian azken urteotan. Epaiketen kontra eta auzipetuen alde lan egiteko, edo bestela esan da, salbuespenezko legeen aurka eta eskubide zibil eta politikoen alde. Mugimendu berri eta berritzailea. Oinarritzat herri babes zabala duena, malgua, autoantolatua, emozionala, komunikazio gaitasun handiarekin, konpromiso pertsonal eta kolektiboek gorpuztutako mugimendua. Baita desobedientea ere, konfrontaziorako eta legediaren aurka egiteko prestutasuna agertzen duena 11 modutan. Legearen eta justiziaren artean aukeratzea behartzen gaituzte, justiziaren alde lerratuko gara. Saia gaitezen desobedientziarekin etorkizun itxaropentsuak bat bilatzen. Desobedientzia publikoa, masiboa, kontundentea. Desobedientzian sakontzeko aleginarekin gure konpromisoa agertzen dugu guk.